Eta iraganera bidaiatu ahal izango bagenu? 1983ko urriaren 17 da. Eta nazioartean ospe handia duen Margarita Guzmán fisikariaren laborategian gaude. Asmakizun berri bati azken ukituak ematen ari da. Orainaldian, Luziak, erlatibitate orokorreko doktoregoko ikasleak, abandonatutako laborategi zahar bat aurkitu du unibertsitateko sotoetan. Dirdir egiten ari den argi batek atentzioa eman dio. Luziak ezin du sinetsi, denboraren makina bat aurkitu du. Nola funtzionatzen duen ikasi ondoren, makina barruan sartu da. Dinosauruei bisita bat egiteko asmoarekin. Data makinan sartu eta errorea. Luziak iraganera bidaia dezake, baina ez makina lehen da bizikoz martxan jarri zen unetik harago. Agur dinosauruei! Baina, jainkoarrean zer gertatzen ari da? Makinatik beste emakume bat atera da. Luziaren oso antzekoa da, baina nagusiagoa. Emakumeak paper batzuk eman dizkio Luziari. Harriduraz irakurri du izenburua. Denboran zeharreko bidaien oinarrizko teoria. Eta egilea? Bera da, Luzia! Orduan editoreari deitu eta zera esan dio. Liburu bat argitaratu nahi dut. 2089 urtean, Luzia liburutegi batean sartu da, liburu bat eskuetan hartu eta hura kopiatzen hasi da. Lasterka batean abiatu da unibertsitatera, sotora jaitsita makinan sartu da. Luziak badaki paradoxa bat sortzen ari dela, etorkizunean liburu bat kopiatu zuen eta iraganean bere buruari entregatu zion hura. Egia esateko, liburu hori ez du inork idatzi. Luziak kezkatuta dago kontu horrekin. Horregatik, bidaia bat egingo du, zalantza guztiak argitu ahal izango dizkion emakume batekin hitz egiteko. Margarita Guzmán Espainiako fisikari handiari egingo dio bisita 1983an.